egin. Lehen esan copyrighta, baina itzulpenak egin daitezke. Beste Wikipedia batzuetakoaz, eduki hori ere librea da. Noan ez da bai badakagu ondo darreko daren, izuen. Lehen, ez? Eta, bueno, hemen ja, diguez... ¿Qué? Eta hemen dakazu ere, bueno, ja egin diko, izan egin diko zanatzu ez da benda, bueno, ikusteko ez, eskan motibatzeko eta bat. Orduan, hori, animatzea horrein egiteko duzue, bertan egitea, eta hori, edo zeiko zan galdetu, joko gara horregaiu, pixkan laguntzen, azaltzen, eta edo zeiko da konpontzen, baita edukia, edo bezalakoak hori baitu zueigo, zuek jakiteko. Ados?